Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, Señor, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu izateko. Erruki, jauna. Kristo erruki. Erruki, jauna. Erruki dakigula jaiko guztiz antzua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Aitza zeruetan jangoikoari, eta bakera lurrean haren gogoko izanei, baina milita ere zaitugulako, horazu, behikaturazu, horezen zuri, hauzten zatu, eskerrak zuri. Jaiko jauna, zeruko errege, jangoiko aita guztiaduna, jauna zeruakaz Jesu Kristo, jaiko jauna, jaikoaren ito, zaitaren seme. Zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Zuk entzen dezu munduko pekatua, entzuk gure begian. Aitaren eskuinan jarri izaudezu, erruki jauna. Zu bakarrik santua, zu bakarrik jauna, zu bakarrik goikoa Jesu Kristo, Espiritu Santuarekin, jaiko aitaren eta amen. Egin dezagun otoiuz. Jaiko jauna, barkatzen eta errukitzen agertzen dezu batez ere zure ahalmen handia. Isurrezazu gure gainera etengabe zure grazia. Zuk agindutako ondasunetara lehiatuz, zeruko zoriona iritsi dezagun. Zure seme Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin, jaiko tarre bebizi baita, gizaldi eta gizaldietan. Amen. Amos profetaren ingurutik, honela gizonak jainkoa guztiuna, zoritxaregoak bere ustea Sionen dutenak, eta Samariako mendiaz figatzen dutenak, marfinezko
ikusi ez duenak eta ezin ikusi ere duenak, bere gaintza eta aginpidea beti-betiko. Amen. Jaunak esana. Aleluia, Jesus Kristo aberatsa izanik behartsu egin zen. Aleluia. Jaunak zuekin. Jesus Kristo evangelioa San Lukasen burutik. Aldiatan, Jesus horrela mintzatu zitzaien farisearrei. Bazen gizon aberats bat, purpura eta lino finez hazten zena, eta egunero bazkari ederrak egiten zituena. Lazaro izeneko eskale bat, aberatsaren etxea gainean ezalta egoten zen, zauriz josia. Aberatsaren maitik isurtzen zenaz, ase nahi izaten zuen, baina ez zion inor ematen. Zakurrak berak etortzen zitzaizkion eta zauriak milikatzen zizkioten. Ondan hil zen eskalea, eta aineguek Abrahamen altzora eraman zuten. Hil zen aberatsa ere, eta ehortzi zuten. Hilen lekuan oinazetan zegoelarik, begiak kaso eta urrutien Abraham ikusi zuen, eta honen altzoan Lazaro, eta deadarka horrela esan zuen. Aita Abraham erruki zakizkit, eta agindu ezaiozu Lazaroni bere behatzi muturra uretan guzti, eta fraiskak ezaidara bilaina, oinaze gorrita bainago sundan horretan. Abrahamek esan zion seme, oroiz zaitez, zure bizitzan ondasunak hartu zenituela. Lazaro berriz zori gaitzak. Horregatik, oraino pozetan dago, eta zu oinazetan. Gainera, gure eta zuen artean leizia handia dago, eta nahita ere ezin joan da inor hemendik zuengana, ez da hortik guregana ere ezin etorri da inor. Aberatsak orduan, haren aita, bihar ezazu Lazaro nire aitaren etxera. Bost, anaia, baditu eta aiei hemengo berri ematera, berak ere oinazen leku ontara etorrez daitezen. Eta Abrahamek badituzte Moises eta profetak entzun dezaketela. Baina aberatsak berriro ez aita Abraham, baizik hilakoren bat joango gabiltzaile damutuko direke. Abrahamek erantzun, Moisesi eta profetei entzuten ez badiete, ez dute sinistuko, ez baitako bat iztuta ere. Jaunak esana. Evangelioan askotan agertzen zaigu Jesusek ezaugarri da konpasioa. Jesusek konpasioa sentitzen zuen norbait sufritzen ari zela ikusten zuelarik. Jende asko gerturatzen zen Jesusengana, arrazoi ezberdin askorengatik, baina ikusten dugu bihotzetik sufritzen ari zen jendea gerturatzen zelarik Jesusek beti konpasioa sentitzen zuela. Baztertuta zeudelako, edo gaixorik zeudelako, edo beste edozein burutako sufrimentua zeukatelako. Jesusek
bankete beharrak, bazkari beharrak, egunero egiten zirela. Ez dugu esaten Jesusek hori berez gaizki dagoenik, baina bere ondoan eskale bat zegoen. Lazaro izenekoa, goseak amorratzen egoten zena, arropa gabe zaldiz josiak, eta ez zion ematen ez da sobratzen zitzaion ere. Hori da Jesusek ulertzen nahi duguna. Zerolako bihotz gogorra zen gizonura. Bere gauzetako edo usta askatu behar, baina nahi zunguzien, baina bere ondoan goseak amorratzen ari zenari ez zion laguntzen. Esan dugu Jesusek baita zakurrak ere entzulatzen zirela, pobrearena, behartsuarena, bere zauriak milikatzea. Hau da, zakurrek konpasio gehiago sentitzen zuten beste aberatsuaren gabe. Horrekin Jesusek ulertzen nahi dugu, guk beste ere laguntzen saiatu behar daukagula. Ez gaitezkela horren gogorrak, horren hotzak izan besteekin baizik eta beste norbait ikusten dugunean sufritzen edo laguntza behar duela edo premia dagoela kristauak eduki edo saiatu behar dutzen Jesusen antzeko bihotz bat. Erronkea eta konpasioa sentitzen duena eta laguntzeko behar ezinbestean laguntzeko inaluzik egiten dituena. Eta bigarren mezua, gaurkotan agertzen zaiguna da baita ere, beste biziak heriotzaren ondoren dago biziak eta jatorikoaren justizia. Eta Jesusek ez digu hori esaten guk ikarasak ezagun. Gainikoan ez izkigu kontatuko erronkiaren araua guztiak eta hartzailuna eta seme-alabua eta araua guzti horiek. Horietan guztietan Jesusek transmititu nahi dugu konfiantza, lasaitasuna, sekulanez ikara, bildurra, sufrimendua, kontrakoa nahi duzutik bezala. Baina baita ere ardura eta erantzukizuna baita ere kontutan hartzen da. Jaungoikoaren justizia, jaungoikoa ezago ez da indiferentea guk egiten duguna. Baizik eta saiatu behar daukagu modu zuzenean jokatzen beste laguntzen Jesusek erakutsitako bideekin bizen. Gaizki egiten dugunari, beti jaungoikoa hor dugu, barkatzeko prest, pozik, desiotan, gure hartzailuna, gure aita errantitxua, beti hortxe daukaguna, baina ez guk egiten duguna, berarentzako indiferentea dago. Eskatzen dugu Jesusi, hortan ere, bere hartzekoagoak izaten ikas dezagula. Gaurkoan eta honekin bukatuko dut, hemen ari despeditzen Juanita, ere jaiotarian ilustrututa bekun berrin eta haintxe ezagutzeko aukera izan dugu bere beti gogoan izango dut, bere fedea eta bere irribarra, beti pozik zen egon zen eta beti eusen bihotzen eramango dugu. Gaurkoan berean eskatzen dugu jaungoiko onari, zeruko hartzailari, eman dezaiola beti ereko atxelena, beti ereko zoriona bere ondoan zegoen. Eta handik Juanitak gure alde egin bezala. Sinisten dut jaungoikoa eta guztidun zeru lurren egilea. Sinisten dut, haren seme bakar Jesu Kristo gure jauna, Espiritu Santuaren egitez, sortu eta Andre Maria Birjinagatik jaio zena, Pontzio Pilatoren menpean ekaldua, gurutzean hiltzatua, hila eta obiratua izan zena, infernuetara jaitsi eta hirugarren egunean hilen artetik piztu zena, zeruetara igo eta jaungoiko ital guztidunaren eskuinaldean jarririk dagoena, handik biziak eta hilak epaitzera etorriko dena.
sinisten dut Espiritu Santua, Eliza Santu Katolikoa, Santu elkartasuna, pekatuen barkamena, haragiaren piztuera eta betiko bizitza. Eta egin ditzagun orain gure eskariak eskatuko dugu, gaurko egun honetan bereziki bakearen alde, mundu osoan bakea, justizia nagusitu daitezen. Eta gure irakoak ere gogoan hartuko ditugu, gaurko meza santua bereziki, hemen egun Juanita Arraiago, baita ere Antonio Arraiago, Javier Marandarain, bere bihotzaren 6. urte horrenean, Gregorio Belaunzaran, eta Isabel Marzol, bere bihotzaren 7. urte horrenean. Jaunak bere baitan hartu, eta handik gure alde egin dezaten. Entzun aita ona, bihotzetik eskatzen dizuguna, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Senideok egin dezagun otoitz guztiok batean Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Jainko guzti zerrokitsua, atsegin dakizula gure eskaintza hau eta berak ireki dezaigula bereikapen guztien iturria Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen onai eta beti, zuri eskerrak ematea jauna, aita guztiz, santu, jangoiko alduztidu metieneko horri Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Gaduta zebilen gizona zerrukiturik, Virginiagatik jaio zen, gurutzean hilik betiko eriotzatik atera gaitu, eta hien artetik pizturik betiko bizitzaren jabe egin. Horregatik, aingeru eta goiengeruekin eta zeruko talde guztiekin, zure aintzari gorantzarre hau beti eta beti abesten dugu.
iturri. Santu egizkizu bada, ogitargo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol guretzat egin daitezen. Berak, saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zihoala, ogi hartu eta eskerrak emanez zatitu zuen eta bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta jan guztiotatik, hau nere gorputza data zuentzat emango dena. Afaldoa berdin kalizaturik, berriz ere eskerrak emanez bere ikaslei eman zien esanez. Hartza zuen eta edan guztiotatik, hau nere odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena, egizue hau nere odolaren. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna zure semearen heriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salvamenaren kariza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez. Aldareak zure zerbitzari onartu gaituzulako eta apalik eskatzen dizugu Kristoren gorputz odolak hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat gaitzala. Gogoan izan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osora Frantzisko gure ita santuarekin, Frantzisko gure hartzaiarekin eta eliz gizon guztiekin batean. Gogoan izan jauna pizteko itxaropenean badiran gure senideak. Bereziki Juanita eta Antonio Arraiago, Javier Barandarain, Gregorio Belautzaran, Isabel Marzol eta hildako guztiak aritzazu zure orpegiaren argitan. Errukizak izkigu arren, gu guztiok betiko bizitza iritsi dezagun. Jangoikoaren Ama Maria doatsuarekin, San Jose bere senarrarekin, apostolu santuekin eta gizaldi guztietan zure adiskide izan diren santuekin. Haiekin batean gure zaitzagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri eta jangoiko alguztidun horri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta intza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik, emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskarpekatutik garbi bizi daitezen eta estualdietan sendo, betiko zorionaren itxaropenean, Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esana da apostoluei pakea uzten dizuet, nere pakea ematen,
Begira zure Elizaren sinismenari eta ez, gure pekatuei, eta zure gogoa den bezala, emaiozu Elizari pakea, eman matasuna, errege bizi berizera, gizaldi eta gizaldietan, jaunaren pakea beti zuekin. Emaiozue pakea elkarri. Jangoikoaren indotxa, zuk entzen dezu munduko errakua, errotik horna. Jangoikoaren indotxa, zuk entzen dezu munduko errakua, errotik horna. Jangoikoaren indotxa, zuk entzen dezu munduko errakua, emaiozue pakea. Ona hemen, jangoikoaren indotxa, munduko pekatua kentzen duena, zoriotsuak jaunaren maila dituak.
Kiri eleison, gure aita, zeruetan zerana, santuetan barkatu, gure zortzen barkatzen gure ezkero, eta ez guten talde eraman, baina nakera egiten zuen zetik. Jainko jauna, zure semeak bere gorputz santuaren sakramentu utzi digu bideko janari. Egizu Juanita gure arreba janari honen bidez, Kristoren betireko maila iritsi dadila Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, erika zaitzatela jainko guztiaduna gaitak eta semeak eta Espiritu Santuak zoazte jaunaren bakean.